ezoiko plenoa da, bai? Horrek zer esan nahi gau, gai zehatz batzuk lantzeko plenoa dara, eta orduan ez daukagula, ez aurrekoak da onartu bierrik, ez geroko galdera, berberari ekarkena edo galdera erantzunen tarterik. Orduan mugatuko gara, gaurko gai zerrendara. 3 puntu dire, ezoiko plenoa deitzen da oin, batez be aurrekontuekin eta kitapenagaz lotuta, bai, kitapena egiten danean, ja, likidazioa esan daigun egiten danean, mugimendu batzuk egin behar direz, eta horren barri emotez aparte, proiektu aldaketaren bat edo be egiteko aukera, ez gauzak ez atzeratzeko. Hori da bat ezoiko plenoaren arrazoia, bale? Orduan, 3 gai ditugu, batetik 2023ko urteko kitapena, eta, apur bat labur bilduz, aurrekontuaren emaitza doitua izango izateke 1.107.006 euro inguru. Geldikin orokorra, hau da, remanentean, bai, gure poltsan, geratzen jakuz 2.254.859,73 euro. Eta geldikin horretatik afektatua litzateke 554.495. Zer esan nahi dago afektatua? Baina lehendik datozen proiektuen dopingoak, edo amaierako zertifikazioak, edo lehendik hartutako erabakiak eragindako afekzioa. Eragindako afekzioa izango litzateke, bale? Ondo gabiz, bai? Iruzainan arabera eta ez gabiz txartu, ez dugu premia handirik. Horren barri emotea bakarrik. Bigarren puntuan, izango dira, kreditu aldaketa barri emotea, bai? 2, 3, 4 eta 5 kreditu aldaketen aldaketi dagokienez da, aditzera emotekoak, bai? Aitzera emotekoak. Eta 6. aldaketa izango da, gero bozkatu beharko dugune, bai? Orduan, 2. kreditu aldaketa izango litzateke Santiago bidean hobekuntza batzuk egitea, bai? Eta gero, diru sarreretan, udalkuntzatik bebai, 2003ko likidazioen arteko aldetxo bat, diferentziaren bat, gastu gehiago egiteko aurrekontuan sartzea, bai? 3. ere, dire pingoak esan daigun, lehendik datozenak, afektatuak eta lehendik onartutako eta gauzak. 4. hainbat gastu, bai, 2022-tik, bai. 3. da 2022-tik datozenak eta 4. da 2022-tik datozenak. Horrek ezin dira afektatu, baina datoz, 2024-an hartutako erabakiak, bai, inerdiari lotuta, altzari batzuk, esperantzarekin egindako hobekuntza batzuk, bai, eta 2022. 5. da, sartzeko, diru sarrera batzuk sartzea. Ja, abenduan jaso benduzenak, baina sartu behar diren aurtengo presupuesto, diru laguntza batzuk, kultura eta kirol ekipamenduetarako jaso. Eta horrek dira, horren barri emotea. Ez zait horren ingurune frantziarik edo. Eta orduan, 6. kreditu aldaketa da, azken batien, hasiera batean, hasierako presupuestuak, muga batzuk ditu, orduan inbertsioetarako eta gauza batzuetarako ez dauka mugimendu asko itxeko aukerarik, eta orduan, ja orain, remanenta liberatu jakunean, engenke remanentetik diru sarrera batzuk sartuko. Signazioetan dirukona dirua apur bat hartzau, edo konsignazio berri batzuk, proiektu batzuk. Batzuk hemen plenoan onartu duen aurrekontua aipatu egin den duzen, eta beste batzuk dire, hori edo diferentziak sortu direlako, guztira, kreditu aldaketa da 1.000 batekoa, baina kontuan eduki behar dugu, hemen sartzen dela 400.000 euroko gastue, baina berez 400.000 euroko sarrera dukara. Ez da, berez 1.000 bat gastatzen dena, zenor 400.000 euroko horrek dire urten gasatu ditzen dira, zero beratzen dena. Orduan, izan litzateke 400.000 euro, San Miguel Ermikan nengo dan turismo proiektu horretarako. 300.000 bat euro beko bentaren espazioen optimizazioa, bai,
horrek suposatzen dena barrak horiek kendu, HH2ko umeak eraikin handira pasau, eraikin txikia aurreskola bezala behar dituen hobekuntzak eta azpiegiturak eta azpiegiturez hornitu eta irisgarritasuna, harrapala bat egin beko txikin irisgarri egiteko. Horrek denak 300.000. Borobilaz hartu dugu momentuz aurrekontu zehatza ez daukagulako, bai? Espero dugu oin aste santu ostean eukitzi, baina derrigorra daukagu konsignazio hori eukitzea lizitazioa eta aurrera izateko, bai? Gero dago 50.000 izan dut azpiri eraistea, baina hemen kontuan eduki behar dugu bai, eraiste honen kostua udalak berreskuratuko da dela. Ez dela kosto bat udalak ingo dena 150.000 fondo perdido batera edo ez galduko dena, sino hori gero berreskuratuko dau, hango unitatea garatzen da momentua bertako jaudeekin. Eta hori eguz, pingotxo batzuk aspaldi datuzenak, Larruskainen erosi zien lur batzuen eskriturtan zuzenketa batzuk eragindako 159 euro, Esperantzako igogailuari lotutako 163 azkenengo 163 euro, udaletzean aerotermia jartzeko faltadan zenbatekoa, diru laguntza bat jaso dugu, eta orduan orain diru laguntza hori kenduta, udala jarri behar dagoen izango litzateke 10.552 euro. Brigadarako materiala eta herramientak eurek eskatu ditu izanak, 1.650. Uagoneko hitzarmena altzauzan diruz, baina konsignatu ezin izan zen egin hasieratik aurrekontuan, eta diferentzia hori 14.000 eurokoa da. Uagonen baliabide informatiko batzuk Blu-ray eta gauza batzuk hango materialetan hornitzeko 2.000 euro. Erraldoietan aurkeztu zen fakturan akatz bat egon zen edo IRPF autonomoa zalako erraldoia indaben artizaua eta orduan IRPF udalak bere gain hartu beharri omen izen omen da eta ez da uein eta orduan hori zuzentzea, 877. Futbol zelaiko tabernan kongeladora apurtu egin da eta orduan kongeladora barria sartu behar da. Beko Betaskolako ikasleen memory book erako diru laguntza bat eskatu da eta 100 euroko diru laguntza emon jakie. Gernika Palestina elkarteari bere bideratuko dira 1.000 euroko diru laguntza. Gogoratzen baina ikurriña ja aurreko plenan adostu moduen jarritea daukagula. Kiroldegi ondoko txorretan, behazitxe gozan lanak lasuenekin diferentzia bat dago azkenengo presupuestotik, eta diferentzia hori da 5.000 eurokoa. Dagaz hitzarmena, dantza, elkarte bat da, eta hitzarmen bat sinatzen da, eta hainbat ikastaro eta formakuntza dantza gaslotuta eta ikuskizun eskaintzen da bezerrian, hitzarmen bitartez egiten da hori, 1.500 euro. Zabala plazako proiektua eta Aldezarreko proiektuak proiektuetarako 31.000 euro, bi proiektu. Aldezarrekoa zati bat igez ordaindu zen, orain da faltazan zatia aurten, eta espero dugu bi gune hauen proiektuak bintzat aurten amaituta proiektua. Da gerengo gonke, ikusi nola gauzatuko diren bi gune hauen eraldaketa. Udal Gaztedi 2024, Learte Fundaziotik kudeatzen dena, hori da, tokatzen den aurrekontua, lehen konsignatu barik egun konzez genekien, eta ja adierazi dozku Learte Fundazioa, 6.000 euro. Biden inventarioa egiteko, hau aipatu duen aurreko pleno batek, 8.000 euro. Veracruz eskolako ikasleak joan dira First League Leagueko finalera, eta udalak ordaindu egin dutzean ibili daben autobusa, diru laguntza zuzena barik gure gain hartu dugu faktura hori, eta da gure laguntzeko modu bat. Azpiko errotan egin modan udala 10.000 konsignatu barik egon da, eta gutxi konsignatzen dugu. Herrian gazte batzuekin egin dugun bitartekaritza prozesua entxekainerako edo amaituko duguna, hori 8.000 euroko kostuki da, hori konsignatu behar da. Hezkuntza arloan
udalak eman aldituen hitzaldi edo jardunaldiak. Hau da, bultzatxo bat. Hau etorri zen, Veracruz guraso elkarteak adibidez eskatuzkun diru laguntza bat, hitzaldi bat antolatzeko. Altzaburu guraso taldeak honek teknologia berriekin, da digitalizazioakin dabizenak behar, laguntza eskatuzko. Orduan, bai ikusten genuen, diru poltza bat gorde behar zala, hezkuntzagaz lotura eduki aldaben, premiak ez udaletik, izateke, udalak antolatute, edo elkartiek nahi da belaen, igual momentu ez dauke dirurik edo, baina hezkuntzaren ikuspegitik antolatu daik esan antzako da. Dauka kopuru hori, ze berez, 2000 bat euro esan gendun, da ja, gaztaute dutugu, hori Altzaburu antolatutako hitzaldiagaz eta jasati da. Kultura eretorako proiektu ere barria, 600 euro, eskola laboralan atzean dauzan saskibaloi kantzakan zuloak dago, zulurrean. Eta nahiko arriskutsu eta horrek konpontzeko eskaera jaso dugu eta udaletik baloratzen dugu, nahiz espazioa ez da udal jabetzakoa, bai herriko txarreke asko erabiltzen duen espazio publiko bat da, kirolaz lotuta eta hortxe konponketa batzuk, 14.000 euro ingurukoak. Katuen zaintza eta kontrolerako protokoloa miauka elkarteagaz daukagune, guztiri izango litzateke 6.000, baina 2.000 genuko aurrekontuan hasieratik eta hori izango litzateke beste 4.000 bat. Edo zelan beti margentxo bat, eurei bezainakie, hori gaztautako beste 1.000 bat eurora arte gehienez, egiten da bezan bilerraren arabera, altzabal izango litzateke. Gero Etxebarri Markinera bitxarteko bizikletea bidea egiteko desjabetzak, orterreno gutxikotxo batzuk. Beko, 10.000 bat euroren igez behiko zinozak, baina, klaro, barriro imar da. Komunikaziorako 30.000 euroko plotza bat, baina hor sartuta, udal aldizkaria, lehen gertutik ataratzen zen udal aldizkaria betekari hori apur bat berreskuratu, zeila betekari hori, eta gero marka lantzeko presupuesta hau baino bajo hau da, gaur más o menos esa oskue, eta poltza bat itzi, komunikazioan beti sortu gurek esan, edo kanpaina bereziren bat nahi dalako, edo. Eta azkena, Wagon Kulturgunea hitzarmenetik kanpo, Wagon Kulturgunea dauke diru laguntza hitzarmena eta orduan da kultura elkarte moduan eurek antolatzen da bezan ekintzetarako, baina gero Wagon Kulturgunak udalerriantzako eta udalarentzako bihar batzuk egiten da. Agenda bateratua, elkartekin aholkularitza, ontxe dabe gainera elkarte batzukin diru laguntza batzuen gora bera laguntzen, nola bideratu diru laguntza horrek eta orduan lan guzti horrek aparteko kontratu bat bitxartez gauzatuko dabe eta kontratu horrek hori 15.000 gehi bez, 18.000 da berrotan euroko kosto izango dute. Guztira, milioi bat amaitu, milioi bat, 1.819,99 euro. Baina lehen esan duten moduen, 400 sartuta duten nekoak dire. Eta lehen da 21.000 aspirinak, oin invertidu, baina berreskuratzekoak. Eta gero beste potoruena, beko bentakoa, badakigu, hezkuntza sailagaz batu ginenen, ez ostuen datorren urteko esmazagoratzen nahi zeizen daukien, baina diru laguntza espezifiko batzuk dago udaletarako hezkuntzan egiten diren hobekuntzatarako horra aurkeztu ahalko gehiago da, ez dakiru aurtenein, datorren urteko urtarrilean diru laguntza diak horretara aurkeztu izan gonke eta zati bat berreskuratu. Eta hoxi. Tokatzen da, boskatzea. Aldeko boskak. Eta, listo, hau bat ez onartzen da kreditu aldaketa hau. Hirugarren puntua, bide ordenantza fiskaletan bi aldaketatxo. Bata, diputazioetik datorkuna, da plusbalioen tipoak, horrek diputazioak esartzen dauz, orduan horrek txertatu behar dugu ordenantza. Hori ez da boskatu behar, baina beste bat da jarduerak irekitzeagaitik tasa bat, ezta? Jarduera administratiboak kudeatzeko tasa bat ordaindu behar izaten da. Ez da jardueren gaineko zerga bat, denda bat irekitzen dira, jarduera bat irekitzen denean, tasa bat. Tasa hori lotuta dago asko espazioa. Jarduera horrek betetzen dagoen espazioara egokitzutik. Hau da,
jarduera horrek edo jarduera hori garatu da espazio horretan, eta orduan egin behar da hori holandan ikuskatu. Hori ikuskatzagatik tasa bat kobratzen da. Leharti bai fundazioan hor badakizu enpresa aztegi bat dauela. Enpresa aztegi horretan enpresak goten dire behin-behinean. Osea, 2 urte, edo 2 edo 3 urte gehien jota. Orduan beti aldatu behar da lekuz. Horrek zezo pasatzen dago, enpresa horri kobretan botzegu tasa hori, badakie tasa hori gainera 3 urte bat barriro pagau beharko da bena. Osea, ez da tasa bat ja denda bat zabaltzen duzunean edo behin-behinean dagoz espazio horretan. Orduan Leharti fundaziokoek eskatu duzkuen, euskara luzatu duzkuen, hori tasa salbuesteko aztegian azten den enpresei. Aztertu genuen antolakuntzak, aztertu genuen eta zentzuzkoa ikusten genuen behin-behineko espazio batean tasa hori eskobratzea. Eta orduan izan bizateke, tasa horren salbuespena hamen onartzea. Aldeko boskak. Eta listo. Eta besterik ez iratzen, listo? Amaikitzak, ez da? Rekorra, gazen minututan. Listo, ya. Oso, no. Ez da hori galdera egiten Ala, ondo bien. Ez du pasau frutada ikusten batzuk, baina ondo pasau. Ez du pasau.